Maitasun gauzetaz hitz egin nahi dut eta nola behar dudan esaten badidazu. Amodiosa ze ezin dudan uneotan idatzar nazazu zure ondoan. Idatzar nazazu zure ondoan. Barrutik kantatu nahi nizuke, inork inoiz egin nizun bezala. Nire doinu eta hitza, esker mila bizitza, baina galtzen zaitu taugitatzi ala. Hemen nago zure peltasun nahiea, hotza dago gure etxea. Besarkatu nahi zintuzket gaur gauean, utxik dago eko zure aldea. Bihotz barrutik kantatu nahi nizuke,
Inork inoiz egin ez dizun bezala, nire doinu eta hitza, esker mila bizitza, baina galtzen zaituta huidatziala. Tabazoaz, tabazoaz, tabazoaz. Hainbeste urte elkarrekin egon da ero, oraindik ez dut sinisten, haingo joango zinenik ez nuen espero, taz dakit sartu nora giniez. Gauzak ulertu nahirik, ez dainon erantzunik, kokatu ezinik nago unibertsoa. Eguerdion, sari banaketa hasiko dugu. Hirugarren postuan, Irauli. En tercer puesto, Irauli. Entrega el premio Andrea Arellano, capitana del equipo senior del Irauli. Ezean, joan zezkigun izarra. Bigarren postuan, Elgoi Barbe. En segundo puesto, Elgoi Barbe. Entrega premio Xiaomi Laza, fundador y capitán del equipo senior de baloncesto de Irauli. Eta lehenengo postuan, Elgoi Barra. Entrega premio a vicepresidenta del Irauli, Susana Arizabalada. Gauzak ulertu nahirik, ez dainon erantzunik, kokatu ezinik nago unibertsoan. Zenbat gauza esateko, maitasun emoteko, eta papatean nago zubari.